Gazte da, gazteei bideratutako programa bat, udalean PKB jarduera martxan genekan, baina ikusten genuen agian gaur egun gazten motivazioak aldatu egin diala eta pixka bat gehiago fitness mundura gerturatzen hasi diala. Eta pixka bat beraiengana programak hurbiltze aldera sortu dugun programa bat, nun bai giro osasuntsu natural errespetuzkoan eta bai berdintasunean eta beste hainbat baloreren baitan norbere gaitasun fisikoak eta osasun fisikoa lantzeko programa ondo pasatzeko. Martxan jarriko genuke 2026 honetan eta pixkat jarraipena emate aldera hemendikan epe luze batera urtez urte. Helburu nagusiena ikusi dugula esan bezala lehenago gazteak gerturatzen ziala asko gimnasioetara edo beraien interesa behintzat zegoela hor fokalizatua eta ez dugu ikusten lau pareta artean 14 urterekin laguntasun hori eta errespetu hori eta hainbeste itxura buruan eduki gabe, pixka bat motivazioak izan behar dula beste zerbait. Gehiago bideratua sozializazioetikan. Harreman horiek ere beste era batea hemen ere landuko ditugu. Esan bezala euskara edukiko dugu ardatz, bizi ohitura osasuntsuak gazteengan sustatuko ditugu, eta hori dira, asko hitz egin da, baina hori dira gure helburua. Nahi izan genuena zen guk eman baliabide hori jakinda zuen interesa dela gaitasun fisiko hori edo indarra lantze hori dena delakoa, hori eskaini, baina guk benetan sinisten dugun baloretan eta gero 14 urterekin oraindik hainbat garapen desberdin motorrak landu behar dituztela oraindik ezin dutela egin bakarrik indarra eta listo. Iruditzen zaigu dela oraindik adin bat ikasten ari dianak garatzen eta behar dutela gainean eduki begiraleren bat edo bide horretan lagunduko dien norbait, ohitura txarrak ez hartzeko, ez lesionatzeko, ez dela ez da egin indarra edo nola.